Bakarrik ez, abereak inguratuta bizi zen. Goizero, eguzkiarekin altxatzen zen, eta abere guztiei haien bazka ematen zien. Sua egiteko ikatza erabiltzen zen. Negua zenez, olentzero oso lanpetuta ikatza egiten zebilen. Ikatza egindakoan, zakuetan sartu, astoak ardatu eta herrira josten zen etxez etxe ikatza banatzera. Baina egun hartan, hori zoritxarra. Astoa gaixotu zitzaion, eta ezin izan zen herrira jaitsi ikatza banatzera. Negu gorria
hartan egin zuena. Lurra ari zuen egun batean bai eta hurrengoan ere. Herria txuri-txuri geratu zen negu osoan. Sua egiteko ikatza ez zegoenez, jendea gaixotzen hasi zen. Txiko dago nintzero ikatarekin menditik. Ez da nintzen ez, baina ikatza behar dugu. Zer gertatu ote zaio nintzerori. Kantatzen badiogu etorriko da. Hola, gure nintzero, pika urtetan dura eserita dago. Kaboiak ere baitu arrautzatxuakin, bihar meriendatzeko boteiak duakin. Agian arako dugu olentzero eta laguntza beharko du. Agian bai. Mendira joan beharko zer gertatzen zaioan ikustera. Zein dator nirekin? Ni ere bai. Baita ni ere. Eta bere numeak Olentzeroren gana joan ziren. Begira, hor dago Olentzeroren etxea. Olentzero. Ara? Sartu. Olentzero, zergatikan ez zara herrira iristen. Leheno, otan zakabatzen dure. Barkatu, baina lehenbizi asko gaitzekiz. Eta gero, nik kristonak katarroa harrapatu nuen. Eta astosoa oean pasaberri izan du. Horregatik ezin izan dut herrira jeitzen. Euskarrane konpomi duaruka, tori aspirina. Ikusi dudazik, Ni asko zobeto nago, ni ere bai. Azkar lehenatari, guazen zakuak ikatzen betetzera. Olentzero, Otina, Alkatia, Aguazila eta haien umeak herrira jaitsi zirenean, denon artean ikatza eta jostailuak banatu zituzten.
Euskal Bizia Valentzia hori.